Eskerrik asko etortziagatik, batez bekotu neurritzea gaur zelako eguendiza daukau entre ciclogenesis explosiba dela ez dela, gaur eguna ez daukau egokizea eserretzeko. 36 urte pasadira, Ikurriña 40 urte diktadura ostean legaliza eta gure herrizetako udaletxietan ipilizana. 36 urte honetan gauza asko ikusi dauz. Demokraziako lehenengo udaletxeak alderdi desberdinak lanian ilusinoz bakontza bere ideiak defendatzen, batzokizak berreskuratu 1991 febrero 93an golpe d'estau gure alderdizaren estizinoia, alderdizen ilegalizazioa, eta zorizonez, gauza guztion ikusi ondoren, zorizonez 2011an urrizen 20an, eta jakanarazi eban ekintza armaturik ez burutzeko erabakia hartu da bera. Horrek, ziklo barri bat luzatu dau edo zabaldu dau. Ezkerra abertzalia barriro da instituzioetan. Lekitzoko eta laster, Lekitzoko udalak Bildu koaliziaren gobernupean Espainiko banderira irakartasunez eta lehentasunez jarriko dau udaletxeko balkoian. Hori dala eta gaur guk omenaldi bat nahi dugu egin. Hori dala eta Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta garbi esan nahi dugu sortu zenetik ona egun 17 urte luzez defendatu duen bezala gure aberri bakarra Euskadi da. Eta gure bandera bakarra Ikurriña. Atzo, gaur eta beti Ikurriña geuria. Ekitaldi honeri hasileri egongo ditza orduan, eta gaur Ikurriña igongo da bena Damaso-Leturia izango da. Damaso-Leturia izan zen, oin 36 urte hemen bera Joseba Anakabe eta Koldo Iguren hirurak sartu batzokizean eta atara egen, balkotik Ikurriña. Hirurak izan zirean, eta gaur Damasok egongo dau, gero Damaso izan zen Lekitzoko lehenengoko Uriburu Batzarreko lehendakaria. Orduan gaur egongo ditzago hasieria gure omenaldi honegi.
entzako. Bilbokua da berau, batzar nagusietako bose eramailea izan zen, eta momentu honetan Madriden kongresuko bose eramailea da. Ja izendatuta dago eta da. Orduan, beste barik, Aitor. Beharra sentidu dugulako gure ikurrinari omenaldi txiki hau egiteko. Badira 118 urte. Ikurrina lehenengo aldiz altxau egin zala. Eta gero eta biziago dirau gure simbolo hau. Egia esan Sabino Aranak, Luis Aranaren laguntza daz, argi eukan gure herriak simbolo batzuk beharri bazan. Izen bat gure herriarentzako, ze momentu horretan bai Euskal Herria esaten zan, bai Euskal Herria esaten ebenak ziren Espainiar zaleak. Eta gure herria Espainiar bat eginda jarraitzeko asmo aukienak. Eta gure soberaniaren erakusgarri, adierazgarri izateko Euskadi berba sortu gineban. Baina bandera bat beharrezkoa zan, eta Luisek diseinatu eban gure ikurrin hau. Leheniko Bizkairako eta gero Euskadi osorako bihurtu zana. Eta Bizkaiko armarritik atara eban. Lehengo bandera gorria, Bizkaikoa, horifondoa, badao gurutzea, armarrian ikusten dana zurie, eta badao garrantzitsuena, San Andresek gurutzea, isa, hori, horlegia, soberania adierazten dauena. Horlegia Gernikako aretzaren horrien kolorea gaitxik. Eta zergaitik gainera gurutze hori. San Andres egunean gure soberania adierazi gendua alako. Eta gainera ez inor inbaditzera joan ginelako ez, gure lurraldean sartu egin ziren eta egun horretan San Andres egunean Arrigorriagako burruka irabazi eben bizkaitarrak eta jarraitu eben Arrigorriagako burruka irabazi eben bizkaitarrak eta jarraitu eben inbasoreak mugaraino, han malato zugatza egoan, eta bertan gelditu gintziran, bertan euren izkiluak, euren armak, itxigin ebetan esanez. Gu ez gara konkistatzaileak, gu gure lurra bakarrik defendatzen dugu. Eta hori da gure ikurrina adierazten dauena. Ze batzuk pentsetan dabe banderak direla zapi batzuk. Herrien izenak direla horixe herri batzuk, baina guretzako gauzak ez dire honak. Ikurrinak, beraz, zapi bat da, baina garrantzitsuena dira ordezkatzen dauzen baloreak. Guka berria hitz egiten duguna ez da bakarrik independentea izan daiten. Ez gu balore batzuk, errotuta egon behar dira. Gure herrian zintzetan dugu. Balore batzuk, printzipio batzuk, jendearen alkartasuna, bardintasuna, eta batez bere, eta danaren gainetik, aberriaren gainetik beharrezkoa giza eskubideak. Hori barik ez dago ez aberririk, eta ez dago zertako balio ikurrin bat defendatzea. Horan joan ziren gure udariak gerrara, euseren gustora, baina aberria defendatzera. Beste batzuk gero, erabili gabe gure ikurrina zoritzarrez mehatatzeko, izua sartzeko, bildurtzeko, hiltzeko bebai. Eta horretarako etzan jaio, horretarako etzan egin gure ikurrina. Ze ikurrina hori egiten bada, ez dau esertarako balio. Zoritzarrez batzuk loitzen alegindu dire, bai, zapia ipinten, izena aipatzen, baina baloreak guztiz aiztuta ibili dira eta zikintzen alegindu dira urte honetan. Hori ez dago aiztutuko. Kontutan hartu behar dugu beti gure ikurrina zabaltzen dugunean zertarako dela. Eskubideak, bardintasuna, herri baten ideia konkretu bat.
Begitu izue zenbat aldiz, esan da euskuen, makurtu igarala Espainiarren aurrean eta lekuitiar guztiak jakin ondo dakizue, hemen agertu diren bandera espainiar bakarrak Franco izanetik eurek, ezker abertzalekoak ipini da bezala, da beste inok ez, guk sekulare ez dugu ipini. Eurek jarriko dabe, laster udaletxean, atzo markinan egin ebelez. Guri esate euskuen ez ginela gauza aurka egiteko, zenbat gauza entzun behar izan dugu. Udaletxea pintadaz beteta, atea erdi itxita, eurek udaletxeko maztilean bandera espainola jarrita, zelango gauzak aguantatu behar izan dugu. Orain eurek lasai dabiz, gu demokratak garalako, ikurriñak errepresentatzen dauzen baloretan sinisten dugulako, eta ez gara konportatzen eurek egiten daben modu. Bai, azkenean guri leporatu Espainiaren aurrean makurtzen ginela, eta no ipiniko dao bandera espainola eurek. Nok ipini dau eurek. Nortzuk dabiz makurtzen, agondia bai, pistolak azibelten zirenean, pistolak desagertu direnetik, makur. Hori, argi, ezan behar dugu. Beste alde batetik. Guk ez dugu gure legerik Espainiarrak egiten da benlez, daube, izan behar dugu, bandera bat defenditua izan daite. Eurek inposatu egiten da. Legeak, naiz eta herriak gura ez izan, legeak agintzen dau jartzea. Guk, gure ikurriñarako ez dugu langorik. Bandera maitatu da izan behar da. Jendeak gura dauena. Eta hori da sustatu egin behar dugu. Orduan legeak, banderak inposatzeko sekula bez. Legeak edo violentziak, ideiak inposatzeko sekula bez. Erroka itzela daukagu hurrengo urteetan. Jaurlaritza barria dago eta herriak uste izan dau, Euskal Alderdi Jeltzalea egokiena dela egoera larri honetatik aurrera ateratzeko. Begitu izue zelan itxi dauzkuen gobernua eta zelan itxi dauzkuen ekonomia sozialistak 3 urte eta piku horren ostean. Herriak argi euki dau, lehenago be Euskal Alderdi Jeltzaleak erakutsi daualako partidu egokiena dela, prestatuena dela herri hau aurrera ataratzeko. Eta egin beharko dugu, ez da erreza izango, baina nik uste dut momenturik egokinean gagozela alderdi bezala. Inoiz baino batuago gagoz, inoiz baino barriztuago, gogo barriagogaz, eta batez bere violentzia desagertu egin da. Orain, gure buruaren jabe izateko bideari ekiteko prest gagoz barriro be. Eta orain honetan, nik uste dut, behin betirakoa izan daiteke da. Astiro, lasai, gauza unertuz, baina Eusko Alderdi Jeltzaleak badaki nun dagoan bide iparra, nun dagoan bere helmuga, eta horretara joko du. Guztion laguntzagaz, guztion batasunagaz, gure herriaren laguntza guztiagaz. Beraz, aurrera, ikurriña eta kurriñaren baloreak erakutsi bai Lekeition eta bai Euskadi guztiartzea. Gora Euskadi eskatuta! Bueno, colegas, amaitu itzat egoten